ਇੱਕ ਠੋਕ ਕੇ ਹੱਕ ਲਵਾਂਗੇ, ਹੱਕ ਲਵਾਂਗੇ, ਚੱਕ ਲਵਾਂਗੇ। Nolabait greba honek irabazi diola ez bakarrik gobernuari, baizik eta irabazi diela edabidei. Noski, gobernua gor baldin badago edabideak ez diela egon bigunago. Eta orduan haiek egin duten azpilan guztiaren gaina guztiari aurre egin berrezan diotela. Presioa hori da. Izan dira tensio momentu oso oso gogorrak, poliziak hil ditu batzuk tiroz, beste batzuk bomba lakrimogenoz, beste batzutan beren autoekin harrapatuta.